Langileen nazioarteko egunari buruz hitz egiten jarraitzen dugu, bihar maiatzaren batean izango da, eta orain gurekin Joseba Zeolaza dugu Nafarroako langileen komisiotik. Arratsaldeon eta ongi etorri. Bai, arratsaldeon, mila esker. Zer moduz? Oso ongi. Pozten naiz. Bai, eskerrik asko etorri izanagatik. Orduan, zuen kasuan, biharko manifestaziora deialdia egin duzue. Bai, urtero bezala guretzako egun berezia da, borrokarako eguna da, eta ospatzeko eguna da. Horregatik manifestaldia eguerdiko 12:00 eginen dugu bihar. Bai, alde batetik lorpenak ospatzeko eta bestetik oraindik falta dena ez horren alde egiteko. Bai, guk egiten dugun analisia horrela da, ez? Gauza negatiboak daude, baina alde positiboak daude. Nik uste dut lan mundua, lan eremua asko aldatzen ari dela azkeneko urteetan, eta horren aurrean ere sindikatuok gauza asko esateko gaude, analisi asko egiteko gaude, eta ere bai proposamen asko egiteko gaude. Biharko mobilizazioa leloa lehendabizi pertsonak borrokak jarraitzen du. Bai, badakigu krisiaren ostean adibidez bankuetxeak erreskatatu egin zirela, elite ekonomikoak ere bai gero eta etekin gehiago ateratzen dituztela, eta badakigu ere enpresariek ere oso eroso sentitu zirela krisi garai horietan. Espainiako gobernuak eskubikoa zenez, enpresariek oso eroso sentitu ziren, eta krisiaren zamak guk langileek ordaindu genituen. Beraz, horregatik aurten pertsonak lehenengo, pertsonak aurretik lelopean manifestaldia egingo dugu. Badakigu ere hauteskunde kontestu batean gaudela, eta horregatik guk ere uste dugu agenda soziala sindikatuen lanaren ardatza izan behar dela, politikaren ardatza izan behar dela, eta gobernuen ardatza izan behar dela. Nafarroan berri ona dago, langabezia tasa jaitsi egin da. Bai, baina hori ere zenbaki gordinen atzean ere bestelako analisi kritikoak egin behar ditugu. Egia da estatistikak onak direla, estatistikak abstraktuak, estatistikak orokorrak, baina horren atzeak pertsonak daude, emakumeak daude, gazteak daude, pentsiodunak daude, eta nik uste dut ere, edo guk uste dugu analisi kritikoa egin behar dugula, baita ere Nafarroan kontutan hartuz, Nafarroan erkidegoetatik, beste erkidegoekin konparatuz, langabezi txikien duena ere kontuan hartuz, prekarietatea gora joaten ari da, behin-behinekotasuna ere oso altua da. Datu bat, sinatzen diren kontratuetatik, 40% 7 egunerakoak dira. Hori ultra behin-behinekotasuna, ultra temporalitatea da hori, ez? Ezinezkoa da gizarte bat eraikitzea, ezinezkoa da lan merkatu berri bat eraikitzea, baldin badakigu sinatzen diren kontratu gehienak oso epe motzerako baldin badira. Bai, langabezia alde batetik jaitsi da, baina beste gauza bat da lan baldintzak. Claro, bai, hori da gainera guk egiten dugun noretere hausnarketa. Eta badakigu ere gizonezkoen eta emakumezkoen aldea ere nolabait ere gora egin duela. Ez bakarrik soldatan ezberdintasunetan, gaur egun emakume bat gizon bat baino 8.000 euro gutxiago, bataz beste, kobratzen du. Hori ezinezkoa da, jasangaitza da. Hortan ere sekulako ezberdintasuna dago, baina baita ere kontratu partzialetan. Sinatzen diren kontratu partzialetatik kontuan hartuz, kopuru orokorra kontutan hartuz, 10-etatik 8 emakumeak sinatzen dute, kontratu partzialetan, ari gara. Temporalitatea, behin-behinekotasuna ere sekulako aldea dago, eta pentsiodunak ere sekulako aldea dute. Gaur, emakume bat 500 euro pentsio gutxiago kobratzen du gizon bat baino gutxiago, ez? Hori ere ezinezkoa da. Orduan, emakumezkoen aldea
ez da zuzendu ere egoera ekonomiko positibo honetan. Horregatik guk esaten dugu, estatistikak positiboak dira, baina ere analisi kritiko bat egin behar dugu. Bai, esaten duzun moduan, kolektibo ezberdinak kontutan edo bakoitzaren ezaugarriak kontutan hartu behar direla, adibidez ere hor daude gazteak, edo langabezian denbora luzez daramatenak, ez? Neurri ezberdinak proposatzen dituzue zuek. Bai, gazteekin gertatzen den askotan da, praktikasko kontratuak askotan gehiegi erabiltzen direla, abusu bat dago. Guk adibidez, Komisio Soberasetik egin genuen urrian horien kontrako kanpaina bat. Askotan, enpresa askok, ostatu askok, jatetxe askok, enpresa askok erabiltzen dute praktikako kontratuak, baina kontratu normala bat egin behar diete. 8 orduko lan ordua erabiltzen dute, ardura oso handia da, bere postua ez da hori izan behar, hori askotan abusu bat dago, eta horregatik gazteen egoera zuzentzeko edo hobetzeko eskatzen dugu hor praktikako kontratuak bestelakoak izan behar direla. Orduan argi dago, borrokak jarraitzen duela. Bai, hori da bigarren lelo bat biharko manifestaldirako elkarretaratzeko. Uste dugu, lehen esan dizudan bezala, agenda soziala ardatza izan behar dela, horretik borroka jarraitu egin behar dugu. Manifestaldia irten behar gara gure egoitzatik, Komisio Soberaseko egoitzatik, eguerdiko 12etan, baina enpresarien egoitzaren parean amaituko dugu. Zergatik, horregatik, borroka jarraitu egin behar dugulako, enpresariek ardura gehien edo sekulako ardura dute gaur egun guk pairatzen ditugun alde negatibo hauetan. Horregatik, pasaren urtean eta aurten ere, enpresarien egoitzaren parean amaituko dugu manifestaldia. Beraiek ere entzun behar dutelako gure aldarrikapenak, beraiek ere entzun behar dute gure joiuak eta beraiek ere entzun beharko dituztelako gure proposamenak. Dena den esan bezala ere lorpenak ospatu edo birgogoratu behar dira. Zuen kasuan nola deskribatuko zenuke? Aurten Nafarroan sekulako garaipen simboliko eta kuantitatibo bat izan dugu, eta da autonomo faltsuen egoera zuzentzen ari garela. Behar bada, entzun duzute, Ubesaren kasuan Tuterako enpresa bat da, han 600 langilek autonomo faltsu bezala lan egiten zuten. Guk mobilizazioarekin, negoziaketarekin eta epaitegietara joan ondoren lortu dugu 600 autonomo faltsu horiek kontratu fijo bat izatea. 600 autonomo faltsu horiek gehienak emakumeak ziren, etorkinak ziren, beraz, prekarietatea nolabait ere gehien jasotzen duten edo pairatzen zuten kolektiboak ari ziren autonomo faltsuak bezala. Gu Komisioen Soberasek bakarrik egoera hori zuzendu dugu. 600 pertsona hori niretzako ikaragarrizko garaipena izan da, ez bakarrik kuantitatiboki, baizik ere simbolikoki. Orain ari gara beste enpresetan mobilizazioa egiten, adibidez garraio eremua edo garraio enpresak askotan erabiltzen dituzte autonomo faltsuak, beste enpresa batzuk adibidez konstrukzioan ari diren enpresa askok, eta ere detektatu egin dugu gazte askok bere lehenengo kontratua horrela dela, bere hariek autonomo gisa, baina bakarrik kliente bat izan da. Gauza horietan aintzindariak gara Komisio Soberasekoek, eta bide hori ireki egin dugu eta bide hori ere ibiliko dugu. Lehendabiziko kasua adibidez esan duzu Herriberan izan zela. Orain, Herriberan bi enpresetan hauteskundeak irabazi dituzte, ez dira bakarrak, Volkswagenen ere gora egin duzue.
Mercadonan adibidez ere sekulako arrakasta izan dugu 7 dendetan, Mutilbakoan, Txangoakoa, Lizarrakoa, Barainangoa, Tuteran, sekulako arrakasta izan du Komisiones Obreras, eta baita ere hor Mercadonan bitxikeri bat niretzako oso garrantzitsua da. Ehuneko zerrendaren, 80% emakumeak ziren, eta zerrendaren 70%, 30 urtetik berakoek bete egin zuten. Hor, emakumezkoak eta gazteek bozkatu egin dute Komisiones Obreraseko zerrenda eta parte hartu dute zerrenda 60 langileek bete zuten. Ez da kopuru makala, kopuru txikia. Ikuste dut, orain dela 2 urte sekulako aldaketa eman genion Komisiones Obrerasi, eskertiarra go egin ginen, sozialak goak egin ginen, euskara ere gehiago erabiltzen ari gara sindikatuan, eta nik uste dut hori ere gora egin duela sindikatuan, ez bakarrik afiliazio kontuetan, baizik eta baita ere hauteskundeetan. Pasaren urtean, 2008an, Komisiones Obreras izan zen gehien gora jo zuen sindikatua. UGT baino gehiago, ELA baino gehiago eta LAB baino gehiago Komisiones Obreras gora egin zuen 2018an. Orduan bihar aldarrikapen eguna, ospakizun kakotxen artean bai eguna, eta hortik aurrera zenolako aurreikuspenak dituzue, zenolako erronkak oraindik? Bueno, lehenengo erronka hauteskundeen erronka da. Guk sindikatu bat gara, baina sindikatu soziopolitiko bat gara. Pasaren astean prentxagiri bat bidali egin genuen eta eskatu genuen talde aurrerakoiei botoa ematea. Ez genuen esaten partidu edo alderdi konkretu bati, baina bai alderdi aurrerakoiei, guk aurrerakoiak garelako, ikuspegi soziopolitiko bat dugulako. Beraz, pozik gaude igandean eman ziren emaitzekin, ikuste dut oraina agenda sozial hori ardatza izan behar dela, eta Nafarroako hauteskundeetan ere bai gauza bera egingo dugu, ez? Alderdi aurrerakoiei eman behar diogula botoa. Orduan hori da, nolait ere, erronka nagusia gure ingurugiro politikoan. Ingurugiro laboralean, betu, Nafarroan sekulako erronka bat daukagu lan osasunarekin. Kontutan hartuz, estatistikak berriz ere, guk ikerketa bat publikatu egin genuen, eta emaitzak oso negatibak izan ziren. Nafarroa da eunekoa aintzat hartuz, sinestalitate gehien duena, Espainia guztian. 9.600 istripu izan ziren Nafarroan, hori ikaragarria da, 9.600. Horietatik 60 istripu larriak izan ziren, 60 istripu larriak ziren, eta 10 pertsona hil egin ziren bere lanpostuan. Nafarroan bakarrik 10 pertsona hil ziren. Hori sekulako zenbakia da, sekulako bizipenak daude hor atxekaldean. Orduan, guk uste dugu sinestralitatearena edo istripuearena erronka ikaragarria daukagu Nafarroan, kontutan hartuz datu negatiboenak hemen Nafarroan daudela. Eta horretan, Nafarroko gobernuak eta sindikatuok eta baita ere batez ere enpresariek hausnarketa egin behar dugu, hausnarketa egin behar dute eta egoera hau zuzendu egin behar dugu. Ezin da alde batetik erkidego ekonomiaren aldetik edo langabeziaren aldetik erkidego puntero bat izatea eta bestetik istripuen... Hor baldintzak daude berriro ere. Bai, prekarietatea dago horreratzean eta baita ere murrizketak. 2015an zegoen gobernua murrizketak egin zuen, baita ere diru laguntza horietan edo partida horietan, eta hori sekulako eragina izan du gaur ere. Orduan guk uste dugu aurrekontuetan gauza horiek zuzendu egin behar ditugu eta tamalez gaur egun dagoen Nafarroko gobernuak ez du egoera hori zuzendu, baina niretzako hori da alde negatiboena, ezin dugu Nafarroan istripu gehiagorik izan.
Orduan, aldarrikapen horietan bihar hitzordu bai garrantzitsua, baina maiatzak 26 baita. Bai, guretzako, esan dudan bezala, guk feministak gara, berdintasunaren aldekoak gara, justizia sozialeko aldekoak gara, oinarrizko errentaren aldekoak gara, fiskalitatea aurrerakoi baten aldekoak gara, eta horregatik guk talde aurrerakoiak irabaztea nahi dugu. CaixaBankekin ere hor jarraitzen duzu, bai, hainbat aferetan, bai, borrokak jarraitzen du. Eta Klinika San Miguelen, adibidez, hor borroka ikaragarria eramaten ari dugu. Klinika San Migueleko langileak, adibidez, guk hor 11 ordezkari ditugu eta elak bakarrik 2. Kaixan irabazi egin genituen hauteskundean, justo orain urrian, 13 ordezkari atera genituen. Estatu mailan eta Nafarroan lehenengo indar sindikalak gara, Nafarroan lehenbizikoz erabazi egin genuen, eta orain ere borroka batean gaude, badakigulako egoitza txiki askotan, herrietan dauden egoitza txiki askok, edo bulego askok itxi nahi dutela. Horregatik, hor elkarretaratzea egin genuen bere egoitzaren parean, eta negoziaketa indartsu batean gaude justo orain gainera. Bai, aferatz berdinak ukitzen dituzue, baina mankomunean hor dago lehia. Bai, gure sindikatuaren estiloa hori da, mobilizazioa, borroka, baina posiblea denean ere negoziaketa, UBSaren kasuan hori izan da zuzendu egin duena. Ez dakit zerbait gehiago nabarmendu beharrekoa aipatu ez dena, Joseba? Ez, guk interesgarria eta garrantzitsua dela uste dugu bihar kalera irtetea. Langileok kalera irte egin behar dugu, gazteak irten egin behar dira, emakumeak irten behar duzute, pentsiodunek ere bai, eta orokorrean jende aurrerakoiak kaleak eta autontziak bete egin behar ditugu pilak. Bai, azkenean egunero jarraitu beharreko borroka. Hori da. Ba, mila esker gurekin tartetxo hau egon izanagatik. Mila esker zuei beti bezala. Gero arte. Bai.